Apa, Amaia, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, haze erantzuna bota digun Xabierrek, musika eta dantza. Ondoren ez dakiz erantzun. Zer esango zenuke? Eske erantzun oso polita eman du. Oso polita, bai. Egia da. Hobeto, bai, Xabierren horrean, epa, oso ongi. Tira, dantzak garaikidearen izar berriaren aurrean gaude, momentu honetan. Eta arima ikuskizuna, duzu eskuartean. Bai. Zer da arima, Amaia? Arima zer da, gauza asko da arima, baina netzat esango nuke dala gelditzen dena. Akzio baten ondoren gelditzen dena, pertsona batek bat joan ondoren uzten duen aztarna, edo bizitzako fase bat bukatzean uzten dizun zeo zer hori. Hori da arima. Eta zeo zer hori, esan diguzu, pista bat eman diguzu improvisazioa dela, improvisatu egiten duzuela, nola sortu zen hori? Nondik atera zen hori improvisazio izango zela? Ba, beida, Liam Momueli musikaria eta ni galgoien, konomaran ezagutu ginen orain dela 2 urte, berdara joan nintzen, galgoi 2020 barruan zegoen ekitaldi batetara, eta bueno, bazkolondoren egun batean hasi ginen biak, be hasi zen pianoa jotzen, eta ni dantzatzen hasi nintzen. Eta pasa genuen ordubete edo gehiago. Improvisatzen? Improvisatzen. Itzein gabe, ez deu gehiagin hitzeiten hitzez. Jartzen geha, beha musikarekin jartzen da orduak eta orduak pasatzen ditu, eta ni orduak pasatzen ditut improvisatzen baita mugimenduarekin, eta hortikan sortzen ziren atmosferetatik jungara gero lana sortzen, beraz. Zakit, bakarrik sortu den lana izan da. Irudian ikusten ari gara, zuk aipatu duzun Liam, zure arpa jolea, gero elkarrekin egin duzu hemen zuen ikuskizuna, ezta? Bai, bueno, ikuskizuna, arimaren zerbait egingo dugu, baina nola improvisazioa da, eta 3 minututan ez du denbora, ez azkenean pieza, denbora behar dugu gauzetan sartzeko, eta gaina da pieza bat, bukatzen ez diren gauzekin asko jolasten deguna, beraz denbora behar du hori forma bat hartzeko, baina saiatuko gera zerbait desberdina eta berezia egiten gaurko, hemen egiteko. Nik galdera bat egiteko irrikaz nago. Egin ba, badakizun, baina ni apaisa izana naiz, beraz arimarekin urte askotan ebilia naiz, filosofian, teologian eta orduan, izenburu bat ez da horrela beste gabe aukeratzen. Arima zuzen daukan karga filosofiko, religioso, tradizio hori, nondi dator izen hori aukeratzea ikuskizun baten zat? Ba, beida, niri hasteko asko kostatzen zait izen bat jartzea ikuskizunari, gehien bat derrigortzen digutelako izena jartzea pieza sortu baino lehen. Orduan, puntu hortatik hasita, niri beti panikoa ematen dit izena jartzea piezei. Baina egia da, Liam eta nire arteko konexio hortan, ez dakit, bion arima atera zela, sentitu genuen eta orduan horrela gelditu zen. Prestatu gabe gainera, ezta? Horrela atera zen? Baina, beida, hori da zerbait asko kostatzen da dena. Pieza euki gabe izen bat jartzea, baina, bueno, Zer iruditzen zaizu? Piskatxo bat hitz egiten ari gara, baina ikusten baldin badugu. Venga. Bai? Hauxe da, arima. Ze itxura dukan honek, ezta? Instrumentu musika tresna desberdinak erabiltzen dituzue, zeltiar, arpa, ikusi ditugu hor beste instrumentu batzuk ere. Bakoitzak dauka bere arima, dantza egiterakoan?
Bai, nik esango nuke baietz, eta gainera, instrumentu bakoitzak atmosfera berezi bat sortzen du momentu hortarako, eta, atmosfera horiek bakarrak dira. Eta musika zeltiarrak orduan badu presentzia, ez da? Egia da, Liamek, azkenean bere ibilbidean, musika tradizionaletik datorrez, baina gero, hor bere jotzeko eran musika tradizionala dago, baina baita ere, azkenean atmosferak bilatu ditugu, orduan ez dakit oso ondo esaten zein dan jotzen duen musika estilo ariman. Dena dago irekita, eh? Dena dago irekita. Oso irekita dago. Hori gustatzen zaigu, gustatzen zaigu. Non ikusiko zaituztegu, emanaldiak badituzue? Bai, hurrengoa, martxo bukaeran izango dugu, Basaurin, Lasarte, Arrasate, aprilaren 8an Tolosan izango gara. Ara, hori azpimarratu egin behar da. Azpimarratu egin behar da, Tolosarra naiz. Bai, azpimarratu egin behar da. Eta ondoren, Lezo, Gasteiz, Berriz, eta baten bat uste azten dutela. Asko, Amuriza, Berriz esan du? Berriz, banian Berrizen bizi naiz, ia eguna ondo datorkidan da... Joan beharko duzu ikustera? Bai. Gainera zure improvisatzailea zara, Xabier? Bai. Baina utzi nion horri, Xabier, eta zuk joan ezin baduzu harima bidali, Bai, eta harima nik zerbait irakurria dut, zuen kroniketan, Arnasarekin ere baduela zer ikusia, eta hori ere pixka bat intrigatzen dago horrek. Bai, beira, Arnasa, bai izan dela nire ikerketaren parte, prozesu honetan, baina baita ere oso ligatuta onda, ze goatzen naiz, anekdota bezala ez, gaztegoan nintzenean, ez dakit, 12 urtekin nola, goatzen naiz pakita dantzatzen, bareteko koreografiat minutu batekoa, eta bukatu, eta... Arnas estuka. Bai, eta nola da posible minutu baten hola bukatzea ez, eta esaten nuen, 50 minutuko pieza bat inbar balin baet, zerbait inbarko nire bizitzakin, aguantatu alizateko. Eta orduan, alde batetik dago efikazia bilatze hori edo ez nekatze hori, baina egia da, bilatu nahi nuela arnasketa erabilidetela mugitzeko era desberdin bat bilatzeko. Eta azkenean oso gauza erresa ez. Arnas hartzen dugunean, hemen 2 puntu separatu iten diala, eta arnasa botatzean 2 puntu horiek juntatu iten dia. Orduan, estensio relajazio horrekin, aurkitu dut gorputza biguntzea alde batetikan, ez nekatzea hainbeste, eta mugitzeko beste kalitate bat edo beste modu bat. Ze azkenean 6. pieza da, bakarrik berriro ni, nire buruarekin, nire gorputzarekin, azkenen beti desberdin, nire gorputza eta mugitzeko erat aldatzen di joaz, baina azkenen ni naiz Amaia denbora guztin. Orduan batzutan esan ez, jota guain zeingo edo guain, ez? Lagundu dit beste toki batetara iristeko. Ikasten, beti ikasten ez da? Bai, hori da.